Haupa, berriz gaude hemen problema baten aurrean estrategia ezberdinak erabiltzen ikasteko. Irakurri arretaz enuntziatu hau. Begi bistan dago fisikako problema bat dela, non abiaduraren kontzeptua agertzen zaigun. Eta berarekin batera, espazioa eta denboraren kontzeptuak erlazionatuta. Beste alde batetik ikusten dugu bi egoera dagola. Bi egoera horiek era bereiztuan landu beharko ditugu. Orduan, argi dago batetik notazio egokia erabili beharko dugula eta bestetik gertatzen dena marrazkien bidez adieraztea interesatzen zaigula. Beraz, bi estrategia horiek erabiltzen hasiko gara eta bide egokia ez bada estrategia aldatuko gara. Gogoratu problema bat ebazteko ondorengo urratsak eman behar direla. Enuntziatua ondo ulertu eta gero, plan bat edo estrategia bat erabiltzen hasi. Edo bi batera, kasu honetan egingo duen bezala. Plan hori aurrera eramango dugu eta baldin badabil, soluzioa lortu ondoren egiaztatuko dugu, ez badabil, berriz joko dugu estrategia berri bat bilatzea. Az gaitezen bi estrategia hauek erabiltzen. Alde batetik, beti bezala, zutabe batean datuak eta beste batean ez ezagunak kokatuko ditugu. Eta bi egoera direnez, datuen zutabean, egoera bat eta bestea bereiztuko ditugu. Demagun bi txirrindulariak hemendik ateratzen direla. Bati bat esango diogu eta besteari bi esango diogu. Lehenengo egoeran esaten zaigu kontrako norabidearekin hasten direla eta bakoitza abiadura batekin. Ez ditugu ezagutzen, beraz, X eta Y izena jarriko diegu. Eta 10 segundu pasatu ondoren bat egiten dutela. Demagun X polikiago joan dela eta 10 segundu pasatu direla. Bat egin dutenean. Eta hori gertatzen denean, ze distantzia egina dauka lehenengo txirrindulariak. Honaino heldu da, ez distantzia. Eta bigarren txirrindulariak, honaino heldu da, beraz, 170 ken S metro. Zergatik, pistaren luzera 170 metrokoa dela esaten delako. Bigarren egoeran, puntu berberatik ateratzen dira lehen bezala biok batera, baina norabide berbera daramate. X abiadura eramaten duena lehenengo txirrindularia da eta Y abiadura edo azkarrago ibiltzen den Y abiadura eramaten du. Bigarren egoera honetan planteatzen zaiguna hauxe da. Lehenengo txirrindulariak bide hau egiten duen bitartean, bigarren txirrindularia azkarrago joan dela eta harrapatu duela. Eta noiz harrapatu du? 170 segundu pasatu direnean. Eta beste alde batetik, zenbat ibili da lehenengo txirrindularia eta zenbat ibili da bigarrena. Lehenengo txirrindularia honaino heldu bada, zeta esango diogu egin duen ibilbideari. X zeta egin duen bitartean, Ik harrapatu duenean, zenbat egin du? Zeta gehi 170 metro. Zergatik gehi 170? Enuntziatuak horrela esaten duelako, pistaren luzera 170 metrokoa dela. Eskema bezala marrazki hau egiteko lau ez ezagun erabili ditugu. Hau da erabili dugun notazioa. X lehenengo txirrindulariak eramaten duen abiadurari esan diogu, Y bigarren txirrindulariak eramaten duen abiadurari esan diogu,
S A egoeran lehenengoa eta bigarrenak bat egin dutenean, lehenengoak egin duen distantziari esan diogu, eta azkenik Z B egoerako ezezaguna da. Zer esan diogu Z? Lehenengo txirrindulariak egin duen ibilbideari noiz. Buelta bat eman ondoren, bera zegoen lekura heldu denean. Lau ezezagun erabili ditugu, eta ea nola moldatzen garen adierazpen algebraikoen bidez erlazionatzeko. Marrazki bat egin dugu, baina bi egoera dagoen kasu guztietan bezalaxe, taulak erabiliko ditugu. Taula bat, egoera bakoitzeko. A egoera. Esan dugu fizikako formula hau edo hobeto esan da beste hau erabiliko dugula. Espazio, abiadura eta denbora bereiztuta agertu behar zaigu. Bi txirrindularien egoerak batena eta bestearena bereiztu behar ditugunez, baten espazioa, abiadura eta denbora, eta bestearen espazio, abiadura eta denbora, taula honetan adierazita utziko ditugu. Lehenengo txirrindulariak topatu diren momentuan egin duen espazioa ezezaguna da, ez deitu dugu. X abiadura eraman du eta 10 segundu pasatu dira. 10 segundu. Bigarren txirrindulariak egin duen espazioa zan dugu 160 kenese izan dela, I abiadura eraman du eta kasu honetan ere 10 segundu pasatu direla. Taula honetatik ateratako bi ekuazioak ondorengo hauek dira. Lehenengo txirrindulariari dagokiona, S berdin abiadura X bider denbora 10 segundu. Bigarren txirrindulariari dagokiena, egindako espazioa 160 kenesi izan da, eraman duen abiadura I eta 10 segundu egon da ibiltzen. Sistema hau sortu dugu. Bete dezagun B egoerari dagokion taula. Bigarren txirrindulariak buelta bat eman ta gero lehenengoa harrapatzen duen unean, zenbat distantzia egin du lehenengo txirrindularia? Z metro. Ze abiadura eraman du X. Eta zenbat denbora pasatu da? 160 segundu. Kontutan izan daitekeela buelta asko eman ondoren. Bigarren txirrindularia bitartean, ze distantzia egin du? Z gehi buelta bat gehiago, 160 metro. Ze abiadurarekin ibili da, I abiadura eraman du. Zenbat denbora behar izan du, denbora berbera, 160 segundu. Beraz, hemendik ateratzen diren ekuazioak, bi hauek dira, beste sistema bat osatu dugu. Laburbildu, zer daukagu? Lau ekuazio eta lau ezezagun ebazpena egiten has gaitezke. Planteatuta daukagu, ebaz dezagun. Ekuazioak binaka ditugu eta ematen du bigarren sistema honetatik hastea dela egokiena. Lehenengo ekuazioan Z askatuta daukagu, ordezka dezagun bigarren ekuazioan. Ordezkatuta X 160 gehi 160 berdin I bider 160. Beraz, X gehi bat aldiz 160 daukagu alde batetik eta I bider 160 aldiz. X gehi bat berdin I izango da. Ekuazio simplea geratu zaigu. Lehenengo sistema honetan antzera jokatuta, ordezkatzen dugu eta ondoren simplifikatzen dugu. Ekuazio honetara heltzen gara. Ekuazio hau eta beste hau batera bete behar dira eta hemendik ateratzen dira
X eta Y-ren balioak. Hau da, lehenengo txirrindulariak eta bigarren txirrindulariak eramaten zuten abiadura. Birpasa txiki bat egingo dugu. Kontuan izan fizikako problema bat izan dugula. Problema honetan bi egoera agertzen dira eta bi egoeratan agertzen diren guztietan bezalaxe, taula batzuk egin behar izan ditugu. Marrazki batez lagundu gara eta ondoren taula bat egin dugu. Buruan izan, bi egoera ditugunean taula bat sartu beharko dugu derrigorrez gure eskemaren barrualdean.